Zerbait esaten dudan bakoitzean, urrats bat ematen dudan bakoitzean, modu jakinen batean jokatzen dudan bakoitzean, baita amets egiten dudanean ere. Naizen pertsona eraikitzen ari naiz. Batzuetan aukeratu aldut zein material erabili horretarako, bikote bat, lanbide bat, baina beste batzuetan konformatu behar dut munduak niri kontsultatu gabe eskura jarri dizkidan materialekin. Herrialde bat, hizkuntza bat, familia bat, genero bat. Generoa gizarteak berak eraikitzen du. Emakumeak gara bai, kontatu diguten moduko emakumeak. Fíjate en su línea. Gizonak gara, bai, transmititu diguten moduko gizonak. Voy a tocar para ustedes. ¿Me dejarías probarlo a mí también? Non adierazi diguten nola sentitu, jokatu eta pentsatu behar dugun, bai eta nolako harremanak izan behar ditugun beste gizon eta emakumeekin ere. ¿Esto qué ha hecho de meterme el boli en el escote y yo no sé cómo tomármelo? ¡Soy con las putas ninfómanas! Gizarte bidezkoa sortu nahi dut, non emakumeak eta gizonak berdinak izango garen. Gizarte askea nahi dut, non emakumeen aurkako indarkeriaren aurrean isilik geratzen diren gizonen arteko itunik ez den izango. Itun horrek, besteak beste, txantxa eta jokabide matxista justifikatzen baititu, eta aldi berean, eredu sexisten aramusarean harrapatzen. Gizarte askea eraiki nahi dut, non nire seme-alabak gizon eredu berriekin hasiko diren, non gizonak ulerkorrak eta multsuak izango diren, eta non gizonek negarregin, mesarkatu edo beldurra eduki ahal izango duten. Gizarte askeak behar dituen gizonei gutxiago kostatzen zaie barkamena eskatu eta maite zaitut esatea. Eta gehiago ordea borroka bat irabazi edo inor baino indartsuagoak izatea. Nik eraiki nahi dudan gizartean ez da normalizatuta egongo emakumeen aurkako indarkeria. Gizarte bat non tratu txarrak ematen dituena seinalatuko den, eta ez tratu txarrak jasotzen dituena, non kaletik beldurrik gabe ibiltzea guztiontzako eskubidea izango den, non nire seme-alabak estereotipoetatik libre hasiko diren, non aske izango diren jokatzeko eta pentsatzeko. Gizarte askean hasi nahi dut, eta ez dut eskubide gehiago edo gutxiago eduki nahi emakumea ala gizona izateagatik. Horregatik, berdintasunean eraiki nahi dugu gizartea askeak izan daitezen.